Gure sustraiak duela 16 urte sortu zen, bi lagunen eskutik, eta hasi zen gauza txiki bat bezala, proiektu txiki bat bezala, helburua zen ingurumen hezkuntzan lan egitea eta baserri eskola bat edukitzea, eta bertan gaur egungo gaztetxoei erakustea nola bizitzen zen lehen herrietan, eta lehengo praktikak eta balore horiek azaleraztea. Proiektu hori poliki-poliki handitzen joan zen, eta pertsona gehiago hartu genuen proiektua gure izango balitz bezala. Egun 11 bazkide gera, bazkide langileak, eta ia 80 bazkide laguntzaile. 4.000 ikasle pasatzen dira, hemen ditugun elementuekin disfrutatzera eta ikastera eta bizipenak edukitzera. Duela 11 urte beste mundu bat ezagutu genuen, behar bereziak dituzten pertsonen munduan, bereziak diren pertsonaek ezagutu genituen eta horregatik saiatu ginen mundu horretan ikasten murgiltzen, eta egun gure baserri eskolan ditugun animalekin garatzen ditugu terapia eta jarduera bereziak. Kapitalismoaren helburua gutxi batzuen eskuetan aberastasuna pilatzea da, behar duena da etengabeko hazkunde ekonomikoa, eta etengabeko hazkunde ekonomikoa ez da posiblea baliabide finituak dituen planeta batean. Guk ikusten duguna da hau aldatu behar dela, eta horretarako alternatiben herrian pentsatu genuen ekonomiak behar zuela bere espazioa, behar zuela bere auzoa izan, eta auzo garrantzitsua dena da erakutsi ze proiektu eta ze eragile dauden kapitalismoaren logikatik kanpo lan egiten dutenak. Ez gure sustraiak bezalako proiektuak azken finean kapitalismoaren helburu hauek ez dituztenak, ez dutena berehalako etekina helburu, eta bizitza zentroan jarri, pertsonak zentroan jarri, eta beste eredu ekonomiko bat eta beste harremanaterako eredu bat erakutsi nahi dutenak eta bultzatu nahi dutenak. Ingurugiro alorrean, gure etxea sostengagarria da, guk hemen gure ur zikinak garbitzen ditugu, eguzkiarekin berotzen dugu gure dutxa eta gure berogailuak, eta ekonomia mailan, guk ez daukagu dirua irabazteko grin hori, gu aberastasuna ulertzen dugu lanpostuak bezala, ezta? Saiatzen gara bertako produktuak kontsumitzen, gu gure produktuak kontsumitzen, elkartasunezko ekonomiaren munduan dauden beste entitateekin lan egiten, sarean lan egiten, produktu ekologikoak ere erabiltzen, jendearekin lan egiten dugu, eta saiatzen gara jende horri bizipen baikorrak edukitzea. Lan gogorra da, ez dugu ahaztu behar, esfortzuak egin behar dira, eta nekagarria da ere askotan, baina oso ondo sentiarazten zaitu. Hau ez da ekainaren 2an bukatuko den zerbait, erronka itzela da, gizarte aldatzea, harreman ekonomiko aldatzea, baina ziur gaude hau dela egin beharreko bidea, eta bide honetan aurrera egingo dugula denon artean.